nahi duzu gaieta bat? Lainoa, zarea, esteka, teknologia sortzaileak metaforen zale amorratuak direla esan daiteke. Beste esan nahi bat duten hitzez jabetu ohi dira, esan nahi berri bat emateko. Eta batzuetan, jatorrizko esan nahia bigarren planoan gelditzen da. Cookie esaten badizut, zer irudikatzen duzu? Txokolate duen gaieta bat? Edo webguneetan sartzen zarenean azaltzen zaizun mezu deserosoa? Hori. Baina, badakizu cookie delako horiek zer diren? Eta garrantzitsuagoa dena, badakizu zer ari zaren onartu klikatzen duzunean? Cookieak irakurtzen dituzu? Hala bada, behon deizula. Baina, ez izkoan nago, azaldu egingo dugu, badezpada. Zer dira cookieak? Cookieak fitxategi txikiak dira webgune batek zure nabigatzailean gordetzen dituenak, informazio jakin bat mantentzeko. Cookien bidez, webguneak zure lehentasunak edo joerak gogoratzen ditu. Eta hala, esperientzia pertsonalizatuagoa eskainiko dizu hurrena. Demagun kafetegi batera joaten zarela egunero. Normalean, kafesne bat hartzen duzu, eta egun batean zerbitzariak kafesnea ateratzen dizu, zuk eskatu ere egin gabe. Hori egiten dute cookieek, baina interneten. Baina kasu, ez da kafesnea webguneak eskainiko dizun gauza bakarra. Cookie mota asko daude, eta haietako bakoitza onartzean, zure jokabideen zientoka datu gordetzea ari zara onartzen. Beste adibide bat, supermerkatuko txartela izan daiteke. Askok egiten dute bat, deskontu batzuez gozatzeko, baina trukean erosketen informazioa ematen diote enpresa horri. Cookieak lau motatan zailka daitezke biltzen duten informazioaren eta horren erabileraren arabera. Hauek dira cookie motak. Bat, funtsezko cookieak. Webguneak behar bezala funtziona dezan derrigorrezkoak dira, esaterako saioa irekita mantentzeko. Bi, lehentasunen cookieak. Zure hizkuntza, diseinu gustuak edo lehentasunak gordetzen dituzte. Hiru, estatistika cookieak. Nork bisitatzen duen webgunea eta nola erabiltzen duen aztertzen dute. Anonimoki edo ez. Lau, publizitate cookieak. Zure navigazioaren araberako iragarkiak erakusteko erabiltzen dira. Badira cookieak sailkatzeko modu gehiago ere. Haietako batzuek webgune jakin batean egiten dugun hori erregistratzen dute. Baina badira beste batzuk, webgunez webgune, jarraitzen gaituztenak, gure joan etorri guztien informazioa pilatuz. Jarraipen cookieak esaten zaie eta informazio hori gainera, hainbat zerbitzu eta enpresek konpartitzen dute hitzarmenen bidez. Hori egiterakoan, erabiltzaile perfil bat osatzen dugu pixkanaka. Eta gero, egin ditugun bilaketa eta akzioan araberako publizitatea erakusten digute, baita beste webgune batzuetan ere. Eta pentsatuko duzu, webgune guztiek cookie berberak erabiltzen dituzte? Ez? Wikipediak adibidez ez ditu jarraipen cookieak erabiltzen eta ez du erabiltzaileek Wikipediatik kanpo egiten dutenaren informazioa biltzen. Gehientsuenek bai, ordea. Eta horren bidez, zientoka enpresek gure sareko jardunaren informazio zehatza izan dezakete. Beldur apur bat ematen du, ezta? Ez da hala herrialde guztietan, baina Europar Batasunean halako cookien erabilera desegokiak mugatzeko legedia zorrotza dago. Datuen babeserako erreglamendu orokorra du izena. Hauxe da dioena. Cookieak erabiltzeko, webguneek baimena eskatu behar dute. Ez da nahikoa, mezu bat erakustea, onartu botoia sakatu behar duzu. Erabiltzaileak aukera izan behar du cookie batzuk onartzeko eta beste batzuk ez. Cookien politika argia izan behar da. Erabiltzaileek zer informazio gordetzen den jakin dezaten. Horregatik, gaur egun webgune batera sartzen zarenean, onartzen dituzu cookieak, abisua agertzen da. Horren aurrean, hauek dira aukerak. Bai, denak onartzen ditut. Zure esperientzia leunagoa izango da, baina zure datuak gehiago erabiliko dira. Bakarrik beharrezkoak. Pribatutasun handiagoa, baina funtzionalitate batzuk galdu ditzakezu. Ez ditut nahi. Baina baliteke webguneak behar bezala ez funtzionatzea. Eta zer egin webguneek zure datuak gordetzerik nahi ez baduzu? Lehen aukera, cookieak ez onartzea da. Edo gutxienez, zein cookie onartu nahi duzun erabakitzea. Horretarako, webgune batean lehen aldiz sartzean abertzen zaizun mezu hori ondo irakurri behar zenuke, eta ondo hautatu. Baina presaka bizi garen honetan, ote dugu nahikoa pazientzia halako mezuak arretaz irakurtzeko. Ez, ezta? Tari, irakurtzeko borondate eza, ez da arazo bakarra. Gero eta webgune gehiagotan cookieak onartzera bultzatzen gaituzte. Nola?
diru askatuz. Cookieak onartuz gero, webgunea doan bisita dezakezu, baina baztertuz gero, diru kopuru txiki bat ordaindu beharko duzu. Bidezkoa da hori? Bada beste alternatiba bat ere. Cookieak onartzea ez da atzera bueltarik gabeko pausua, zorionez. Nabigatzaileek gure historialarekin batera pilatutako cookieak ezabatzeko aukera ere eskaintzen dute. Horrez gain, multinazionalen hiperkontrol horri aurre egiteko tresnak ere garatu dituzte hemengo programatzaileek. Iragarki blokeatzaileak adibidez. Hauek aktibatuz gero, webguneetan agertuko litzateken publizitatea eten daiteke. Orain badakizu cookie abizuak zergatik agertzen diren eta nola funtzionatzen duten. Beraz, hurrengoan onartu botoia sakatu aurretik pentsatu. Kafetegian ohiko bezero izatea ondo dago, baina nahi alduzu zerbitzariak dena jakitea. Laster arte.